Kaixo, Gabon, eta ongi etorri beste behin Asatea Libre saiora. Asteazkenero egiten dugun moduan, gaurkoan ere aktualitate politikoa izango dugu hitz egiteko gaia, eztabaidagai. Eta noski, gaurko aktualitate politikoa kontutan hartuta, gaur begirada asko behintzat Estrasburgora jarrita ditugu bertan ari baita parot doktrinaren auzia denon ahotan jartzen eta horretaz eztabaidatzen. Beraz, hortaz hitz egingo dugu, Nafarroaz ere beste behin hitz egin behar dugu, eta noski, aurrekontu ez hori baita, azken astean hor puripurian izan dugun gaia. Baina horretarako, lehenik eta behin, eta astero egiten dudan bezala gure gonbidatuak aurkeztu behar. Bere gabe ezingo baigenu hau egin. Lehenik eta behin, Rebeka Ubera, Eusko Legebiltzarreko legebiltzarkidea, EH Bilduko legebiltzarkidea, Gabon. Gabon. Bere ondoan Kerman Orbegoz, Eusko Alderdi Jeltzaleko legebiltzarkidea, Gabon, Kerman. Eta beste aldean, Denis Itxaso, Donostiako zinagotzia, eta Alderdi Sozialistako Gipuzkoako exekutibako kidea, Gabon. Kaixo, Gabon. Izen luzeak. Oso ondo, hemen daude hirurak eta esan bezala hauekin gauza askotaz hitz egingo dugu, baina lehenik eta behin bestea, naiz eta aktualitate politiko ez izan, aktualitatea bada. Beraz, iragan ostegunean hasi, atzo egin zuen erdia, eta igandean bukatuko da Baionan. Berez galdera, derrigorrezko galdera, Rebeka Korrika egin alduzu dagoeneko pixka bat, eta oraindik itxoiten. Itxoiten. Bueno, aurten nire herritik ez da pasa, eta asmoa daukat, igandean Baionara hurbiltzeko Korrikari bukaera, amaiera emateko. Eta, bueno, amaiera baino gehiago, nik hemendik dei bat egin nahiko nuke, benetan hasiera izateko eta behintzat legegintzaldi berri honetan eta aro berri honetan euskara benetan bultzatzeko, sustatzeko bitarteko ekonomikoekin eta guztien arteko indarra emateko herritar guztiengana euskara erabiltzeko eta hor behar dituen bide guztiak, ate guztiak irekitzeko euskarari. Korrikari ateak irekitzen zaizkio, herri guztietan, eta oso harrera ona izaten du, baina ez da nahikoa, ez? Astebeteko harrerarekin edo astebetean ateak soilik irekitzarekin. Eta hor iruditzen zait guztiok lan asko daukagula egiteko. Lan horri eutseko dugu egia da, gainera egia da ere atzo ikusi genuen irudia, lehen aldiz legebiltzarrean kilometroa erosi izan, eta hor ikusi genituen 4 talde handienen artean testigoa edo lekukoa hartu zutela. Lehen aldiz irudi hori ez da, beti ere pozgarria da ikustea behintzat denak bateratuak gauza batzuetan. Beretan da pozgarria, halako ekimen batek hain iritzi politiko ezberdina duten ideologiak edo pertsonak batzea. Nik atzo ezin izan nuen bertan egon tamalez, baina herrikitan nago Donostitik noiz pasako, eta berarekin bat egiteko, Korrikan guk ere kilometroa daukagu, eta berarekin bat egiteko, bintzat gure ekarpentxoa edo egiteko. Eta, Denis, azkenik, hasi altzara Korrikan? Bai, gaina uste dut dobletea egingo dudala kasu honetan, lehenengo egunen Andoñatik abian hasi zanean Korrika parte hartu gendun, 200 metroko tarte bat egokitu zuen bertako Alderdi Sozialistako zenbait kidek eta beraiekin egon nintzen egun horretan, eta larun bat honetan nola Donostiatik pasako da, baita ere Donostian ere metro batzuk egin behar ditugu. Eta bizkate Rebekak esan duenaren aritik, nik uste badela garaia politika arloan ere askoz ere batasun handiago bat erakusteko horrelako kontuen inguruan, ez? Jakin badakigu euskararen alde egin daitezkeen lanak ez direla bakarrik 2 astetara mugatzen, baina badu bere simbologia eta badu bere konpromiso politikoaren adierazpen kutsu hori, ez? Edo ezaugarri hori, hobeto esanda. Eta iruditzen zait, behingoz, nik uste dut euskal politikan askotan gertatu izan dela, batzuk agian gehiegi patrimonializatu eta besteok agian gehiegi uzkeria ere egin dugula, eta nik uste dut aurrera pausoak eman behar ditugula euskara guztion ondare izan dadin, ez bakarrik euskaldunona, baizik eta ondare unibertsala izan dadin, eta horren alde inolako konplejorik gabe eta inolako ezbairik gabe egin dezagun, ez? Horrekin utziko dugu, eta berdin, mai hontan esan danarekin bat egingo dugu eta bat egin dugu nik uste denak. Az gaitezen dagoeneko aktualitate politikoarekin. Esan dudana hasieran, gaur goizeko lehen orduetatik Estrasburgora begira egon gara kazetariok eta kazetari ez geranok, izan ere badakizue parot doktrina izan dela han auzitegian, gaur pixka bat hasteko
esplikatzeko nolakoa izan den goizean, goizeko 9 eta 4 hasi da, lehenengo defentsarako abokatuek eta akusazioarenak bere argudioak aurkeztu dituzte, jarraian epaimahaiak nahi adina galdera egin dizkie eta dagoeneko sententziaren zain edo ikusi beharko da zer gertatzen den Parot doktrinarekin aldekoa edo aurkakoa, baina hori izan da gaur goizak gaur egunak eman diguna. Eta besteak beste, kontatu goizean hainbat gauza entzun ditugula, ezta? Besteak beste aldeko abokatuek edo defentsarako abokatuek esan dute, azken finean egina dagoen eta ezarria dagoen zigor bat ezin dela orain atzera begira jarri eta hori eraldatu, aldiz estatuko abokatuek esan dute, besteak beste, Estrasburgok erabaki behar du nola egin estatu bakoitzak, nola betearazi behar dituen estatu bakoitzak zigorrak, alegia autonomia hori eskatu dute, edota zigorra eta kunplimendua berezi behar direla, hainbat gauza dire hitz egiteko, baino esandakoa, auzia gaur ez da jakin eta ez da jakingo. Berez epe luzea dagoelako, hilabeteak daudelako, Rebeka, zurekin hasteko. Pixkat gaur Estrasburgori begira, jende askorentzat egun garrantzitsua, naiz eta gaur ez jakin sententzia. Nik esango nuke guztiontzat. Asko dagoelako jokoan, giza eskubideak daudelako jokoan eta pertsonen bizitzak daudelako jokoan. Ez da edonolako erabaki bat. Erabaki garrantzitsua da eta duen erabaki horrek izango duen mailak ikusten da, ez? Ze maila duen izan ere erabaki horren aurrean ikusi dugu, ez? Espainiako gobernuak nola jokatu duen, Europatik ibili da bueltaka, presionatzen, edo eta azken aste hauetan saiatu da eztabaida desbideratzen. Azken finean, giza eskubidetaz ari gara daukagu eskuartean. Parot doktrina giza eskubideak zuzenean urratzen dituen neurri politiko bat, da, salbuespeneko neurri bat, legedia ez duena betetzen, ad hoc egindako neurri bat, eta hori ez da ulertzen ustez zuzenbideko estatu batetan, demokratikoa, bere burua demokratikotzat duen estatu batetan, giza honetako lege bat aplikatzea. Eta hor, azkenean, horrek praktikan suposatzen du bizitza osoko espetxe zigorra, eta hemen egunero giza eskubideak urratzen dira, ez? Azkenean, pertsone guztien eskubideak errespetatu behar ditugu, baita ere presoena eta baita euskal preso politikoena ere guzti dagozkigulako eskubide horiek. Orduan hori funtsezko kontu bat da demokrazia batetan eta ez da ulergarria epaitegi batean giza eskubide baten inguruan giza horretako eztabaida bat egotea, ez? Nahiko tristea da. Egiteko pixkat, historia pixkat, badakit luzerako emango digu gai honek, badu zer esan eta gero sakonduko dugu, baina pixkat historia egiteko denon burutan jakin, Parot doktrina hau nondik datorren, ez da, bada preso bat, Unai Parot presoari hain zuzen ere kaloratze eguna iristen ari zitzaiola eta preso espetxean edukitzeko neurria hartu zuen Auzitegi Gorenak 2006an. Horren baitan, 1973ko zigorkode oinarri hartuta, preso batek legez bete zezaken espetxaldiak 30 urteko muga zuen. Orduan, erabaki izana besteak beste hor izan zen, zigorra 30 urteko mugari murriztu ordez, presoak izan zezaken zigor bakoitzari aplikatu zitzen, zigor luzeak zituzen euskal presoi, ordutik aurrera 30 urteak osorik betetzea. Hori da pixka bat, historikoki edo jartzeko lekuan nuntzan. Ordundik hasi eta orain Estrasburgora iritsi dana, Inés del Rio presoaren kasua izan da, hain zuzen ere, Inés del Riorena gaur dago auzitegian, baina jakin horrez gain, Inés del Rioren kasuaz gain badirela, 71 presori eragingo diela pixkat Parot doktrina guztionek. Alegia, orain Inés del Riorekin gertatzen danaren ondorioz, gerta daitezke beste 71 preso hoiek, beraiek ere legitea jartzera, aurrera botatzera. Beraz, ezagit, askorentzat ere agian hartu daiteke pausu bat bezala Parot doktrinaren aurka ateratzen bada Estrasburgo aurrera pausu bat bakebide batean, Kerman? Nik uste dut izan daitekela, ez da? Gu beti izan gara kritikoak horrelako salbuespeneko neurriekin. Ez dugu, uste dugu,
mendeku bila dagoen justizia ez dela benetako justizia, baizik eta onartu behar dela, badaudela printzipio batzuk edo bermatu behar direnak edo, bai presoaz edozein preso dela eta. Hau da, printzipio batzuk berez zerta daude berme moduan, estatu demokratiko baten berme moduan, eta guk uste dugu zentzu horretan errako neurri, salbuespeneko neurriak edo hartzea kasu konkretu batzuetarako ez dela zilegi kasu honetan. Horregatik gu beti izan gara kritikoa eta 2006an bertan ere ezarri zenean lehenengo doktrina hau, lehenengo aldiz ezarri zenean lehenengo doktrina hau, legebiltzarran ere bultzatu ziren da abestu ziren antzeko ekimenak, hori ezarpen hori arbuiatzeko, errefusatzeko. Eta guzti dut bintzat kritika horrekin jarraitzen dugula. Eta pixka bat gero itzengo dugu gehiago ere. Denis, pixka bat hori ez da, lehenengo pausua ez gaur Estrasburgon gertatu dena, baina hori ez da pixka bat gogoeta luze bat egiteko bai doktrina dela, bai hemendik aurrera ere zer gerta daiteken horrekin, beste egoerekin, eta ez dakit, batzuentzat agian esperantza hori ez da, izan daiteken edez aurrera bide bat, edo doktrinaren berriro alde agertzen bada ere Estrasburgo batzuek ere beldurra dute, hemen ez da mugituko ezerrez, emango dira aurrera bideak? Hasteko esango nuke egia dela, badirudi kontu honek luze joko duela eta ez dela egun batetik bestera nunbait esaten dutenarengatik, edo nik behintzat irakurri dutenaren arabera ez dela egun batetik bestera konponduko, baizik eta hor hausnarketa luzeak izango dirala, ez? Eta baita ere igual falta zaigu esatea Espainia mailan aplikatu den doktrina hau ez dela bakarrik euskal preso edo etako partaide izateagatik edo terrorismoarekin zerikusia eduki duten zigortuen gaineko neurri bat izan, baizik eta hor bitartean ere badaudela beste preso batzuk, nun segurazki amankomunen daukatena bada alarma soziala handia sortarazi zuten presoak direla edo delituak izan zirela bere garaian, bioladoreak direla edo beste hainbeste. Orduan alde horretatik egia da salbuespen neurria edo salbuespen kasuen gainerako neurri oso berezia dela, baino ez bakarrik etakitentzat. Hori esan da... Esan ez dela egia da, grapoko zazpikide daude eta 14 preso arrunt. Bai. Orduan, hortik aurrera nik uste dut egia dela Espainiako estatuak nahiko modu baldarrean ibili dela. Nik uste dut oso inteligentzia gutxi aplikatu duela gauza hauekin, ze izan ere Kermanek esan duenaren aritik, nik uste dut terrorismoari aurre egiteko printzipioak ezin direla albo batera utzi. Printzipioak hor mantendu behar dira, izan ere koherentzia hori eta giza eskubideetan errotik sinisten dugunok ezin ditugu ahaztu. Eta ezin ditugu ahaztu naiz eta jakin badakigun terrorismoaren eraginarekin minduak, zaurituak izan diren pertsonak, segurazki horiei galdetu ezkero inoiz ez litzatekela, elirateketela ase sentituko edozein izan da jartzen zaizkien, kondenatu hauei jartzen zaizkien zigorrak. Baina nik uste dut, zuzenbide estatu batean kartzela politika izan behar duela reinsertzioaren aldekoa. Eta inoiz ere mendekuaren islada bat. Talde hortatik, nik uste dut traketxibili dela, alde batetik ez da eraginkorra izan, bestetik ez da giza eskubideen, ez da lerrotzen giza eskubideen printzipioekin, eta, nik pentsatzen dudana da, beste zenbait auzi esan dituen edo eman dituen bezala Estrasburgoko epaitegi honek, besteak beste okerrez banabil behintzat, alderdi politikoan legeari buruzko auzia ere auzitegi honek berak eman zuen, kasu honetan posible da Espainiako jokabide hori bertan bera edo nolabait ere kritikatzea eta izatea Espainiako kartzela politikaren aurkako edo parte horren aurkako
epai bat, ez, baliteke. Oraintxe Deniz, esan duzuna beste kontu bada ere, ezta? Besteak beste epea, luze izango dela, ezta? Izan ere, berez Estrasburgoko epaitegiak aukera du sententzia hau urtebeten emateko, urtebeteko tempus hori edo denbora tarte hori izaten dute, baino giza eskubideetaz hitz egiten ari garenez, ordun murriztu egiten dute eta 6 eta 9 hilabete artean aurre ikusten dute sententzia hori. Bat, epea. Eta bi, gero nik uste dut galdera askori etortzen zaiena burura, ezta? Eta gero Espainiak demagun, Parot doktrinaren aurka izatea sententzia, hori Espainiak hartzen du eta bete behar du, irikia pixka bat. Galdera ona, bete beharko luke. Giza eskubideak betetzen ez diren minutu bat ere ja berandu da. Bai? Orduan, hemen epeaz hitz egiten ari garenean, guk esango genukeia dagoeneko berandu gabiltzala. Ez da ulergarria giza eskubideak ez betetzea. Bai? Eta hemen, lehen esan dudan bezala, pertsonen bizitzak jokoan daude, esaterako. Ez banago oker, Gotzone López de Luzuriaga, berak bere pena betea zeukan, baina kartzelan utzi zuten, bitartean Paroten doktrinaren aplikazioak bete-betean harrapatu zuen eta barruan dago minbiziarekin. Orduan, hemen aplikatu dira salbuespeneko neurri batzuk, eta egia da, lehen Denizek esan duen bezala, salbuespeneko neurri hau preso komunei ere aplikatu zaie, baina egia da ere neurri hau zuzenean eta bereziki preso politikoei bideratutako neurri bat dela, hori da, eta hori oso nabarmena da, eta nabarmena da Espainiako gobernuak baduen salbuespeneko espetxe politika eta hor bideratu dituen hainbat neurri, dispertsio politika, preso gaixolarriekin gertatzen ari dena, daukagu Parot doktrina. Beraz, hemen, hori esan da, nire ustez, bi gauza desberdindu eta azpimarratu nahiko nituzke. Bata da, giza eskubideak betetzearena, eta beste kontu bada, gatazkaren ondorio, ondorio hor ditugu, presoak eta biktimak. Eta gatazkaren ondorio diren bezala, konponbidea, eta bereiztu behar dira. Bata da, giza eskubideak betetzearena, oinarrizko kontu bat, edonorentzat, eta zer esanik ez, erakunde baterantzat, gobernu batentzat, eta gero beste bat da, gatazka bat sofritu dugu urteetan, ondorio batzuk ditugu, eta bakearen konponbide hori heltzerako orduan, eman behar ditugun urratzak. Baina, bi ataletan bereiztuta. Orduan, hor, berezketa hori egin behar da, eta iruditzen zait kontutan hartzekoa dela, ez? Orduan, zain geratu beharko gara, zalantzarik gabe, baina minutu bat pasatzen denean, bizitzak daude jokoan, eta ja dagoeneko berandu da. Eta gero oso galdera ona, ez? Bete beharko luke. Nik dakidanez bintzat, Espainiak ez du Europaren sententziak bere ordenamendu juridikoan txertatzeko prozedurarik. Orduan, ez dago Europaren agindua nola bete behar duen agintzen duen araua. Beraz, arau hori egin beharko zan, beti esaten dudan bezala, Parot doktrinaren aurkako sententzia agertuko balitz. Beraz, Kerman, luzerako izan daitekela, legearen aurkakoa, Parot doktrinaren aurkakoa izan da ere Estrasburgoren erabakia, luzerako joan daiteke. Agian bai, hori ematen du behintzat, baina guk argibako behintzat, legez kanpo ekintzak edo legea haustu duenak bere zigorra bete behar duela, ezta? Eta hortik abiatuta, behin nolabaiteko justizia hori edo egindanean, biktimarekiko edo gizarterekiko legeak berak ere badaukala, justizia berak badaukala beste helburua da pertsona horiek edo bergizarteratzea. Eta uste dugu kasu honetan, Europako areto nagusiak edo areto handiak edo erabakitzen badu, bertan behera geratu behar dela Parot doktrina, uste dut Espainiako gobernuak hori bete beharko lukela. Eta horrik ez du esan nahi Parot doktrina hori bertan behera geratzeak terroristei edo ekintza terroristak burutu dituztenei babesa ematen zaionik. Baizik eta azken finean hori da, ezta? Justizia bera dauzka printzipio batzuk eta aplikatu da zaizkionak
lege urraketak eta bete egin ditunari, edozein dela ere bere delitua edo egindakoa. Bai, Denis, eta gainera orain, eta gainera zuretzako ere galdera bat daukan zuzenean, izan ere eren egun egindako deklarazio batzutan, Jesus Egigurenen deklarazioetaz ari naiz, pixka bat hautsak arrotu ditula ere edo bintzat zabaldu dela, berak esan duain zuzen ere, hitzak esango ditut, euskeratuko ditut, baina berak esan dakoa, txapuza juridika esan zuen, horrela esan zuen doktrina parot edo parot doktrina, txapuza juridiko moduan azaldu zuela, eta honekin batera besteak beste Otegiren askatasuna eskatu zuen, bere alakoa izan behartzela eta lotsagarria dela oraindik mantentzea. Bai, nik horre gainera gehituko nioke ez dela bat ere, lehen esan dudana pixka bat, ez estatuaren ikuspegi politikotik begiratuta ez dela bat ere inteligentea, eta gainera erakutsi dela, horrelako politikek, baita dispersioarenak ere, duela urte batzutik ona, erakutsi duela ez dela eraginkorra, eta gainera militarizatu egiten dituela kontzientziak, eta hor reproduzitu egiten dituela hainbat sufrimendu inolako beharri gabe, eta horrek ez duela bat ere laguntzen are gutxiago egoera honetan, ez? Hori esan da, nik uste hemen bi gauza ere badaudela kontutan hartzeko diagnosi edo analisi orokor bat eta ahalik eta globalena egin ahal izateko, ez? Eta da, zer nolako kartzela politikari buruz hitz egiten dugunean zer nolako jarrera mantentzen duen etak eta erakundeak bere preso politiko edo kolektiboen inguruan mantendu duen jarrera. Presio politiko bat egitearen aldeko jarrera izan da. Hor damutze prozesu individualak ikusi ditugu, zenbait presoekiko, eta preso horiek nahi izan dutenean bere bidea egin eta bergizateratze prozesu horietan sartu, reinsertzio prozesu horietan sartu, nola etak ez duen bat ere begi honez ikusi eta nahi izan duen beti ere preso horiek helburu politikoekin erabili eta danak elkarrekin mantendu bere estrategiaren pean, ez? Iruditzen zait hori salagarria dela, ari baldin bagera behintzat giza eskubidei buruz hitz egiten eta presoen eskubidei buruz hitz egiten, etak ejertzitzen duen presio hori ez dela onargarria. Eta bigarrenik ulertu behar dela, nik ez dakit, telebistan eta egunkarietan ikusten duenan txapote bezalako preso bat epaitegi batean farrez, horrek ere ez bakarrik ez duela laguntzen, baizik eta beharrezkoa eztan sufrimendu bat ere gehitzen duela, eta ikusten ditugunean zenbait jarrera, oraindik ere tamalez gure gizartean mantentzen direnak, horrek ere ez duela laguntzen, eta horrek gustatuko litzateke salatzea, porque azken batean hitz egiten danean gizarte honetan sufritu izan dugun hainbat sufrikariari buruz, gogoratu beharko genduke, azken batean preso dauden pertsona horiek zigortuak izan direla terrorismoa praktikatzeagatik, pertsonak hiltzeagatik, pertsonak estorsionatzeagatik edo baitzeagatik, ezta? Eta alde hortatik, komenigarria litzatekeela eta zenbait adibide ikusi izan ditugu azken bolada honetan, nola konversazioak egon diren biktimarioak eta biktimen artean, nola batzutan ez duten barkamena eskatzen ez da beharrik ere, baino bai hitz egiten dutela, eta horrelako keinuek egundoko balioa daukatela gure artean hain sakonak diren zauriak eta sendatzen hasteko, ez? Eta nik uste horrek edukiko lituzkela bere ekarpenak, behintzat, nik hori mai gaineratuko nuke, orain arte esan dugun guztia esan da, ez? Esan da, estatuak nola ze politika eraman duen, esan da, segurazki oso traketxa eta oso baldarra izan dela, eta gainera, eta importanteena dela, giza eskubideen aurkako irizpideak izan direla nagusi orain arte, ez? Bai, nik hemen pentsatzen dut planoak nahastu egiten direla. Bat da plano pribatua, plano pertsonala, subjektiboa, eta beste bada plano publikoa, legeen planoa eta konponbidearen planoa. Damutzearena, barkamena eskatzea oso gauza subjektiboa da. Bai. Batek egiten baldin badu oso ondo, ongi etorria, eta bere ekarpena izango da. Baina ez dago zertan egin, ez dago barkamena zertan eskatu. Ze gauza bada, zure kabuz hori egitea eta hori ekarpen importantea,
Baina gero beste gauza bada, zuk egin dezakezun, autokritika, eta iruditzen zait herri honetan guztiok autokritika asko egin beharra daukagula. Bai, orduan, askotan, konponbideari ez heltzeko, urratsak ez emateko, eztabaida desbideratu nahi izaten da, esparru pribatu eta subjektibo eta pertsonal horretara. Eta hemen egin behar duguna da, benetan, urratsak emateko, biktimen arloan egiten den bezala. Osea, gatazkaren ondorio, guretzat behintzat oso garbi dira, daukagu biktimak eta daukagu preso politikoak. Ondorio egin heltzeko, era kolektibo batetan egin behar da zalantzarik gabe. Zuk neurriak jarri behar dituzu, neurriak ezarri behar dira, biktima guztiei zor zaie egia, justizia eta ordaintza, eta presoei ere, hor, irtenbidea eman behar zaie, era kolektibo batetan, eta noski gero hor, aztertu beharko direla, legeak kontutan hartuta, eta irizpide objektibo eta subjektiboetan. Eta etxo bukatzen dute. Segundotxo bat, ez da bida egiteagatik. Legeak printzipioz ez du aurre ikusten irtenbide kolektiboak eman behar zaizkionik presoei, bakoitzak dauka bere zigorra eta bakoitzak... Baina nik badakit ez dala beharrezkoa, segundotxo bat bakarrik. Nik badakit, Rebeka, ez dala beharrezkoa eta ez dala derrigorrezkoa inondik ere, norbaiti eskatzea, damutzea edo barkamena eskatzea. Gainera, derrigorrez eskatuko bagendu hori ez litzateke benetazkoa izango. Eskatzen ari da. Baina ni salatzen dudana da, zenbait presok, eta txapoteren irudia horri ikusi izan ditugu, baina zenbait horrelako beste preso batzuk ere egon dira, epaitegietara joan jakin telebista guztiak daudela eta farrez hasi. Eta farrez hasi jakin da beste aldean, kristalaren beste aldean, oso jende zauritua eta biktimak daudela, ez? Bueno, nik hori salatzen dut, iruditzen zaidalako esanguratsua dela. Oraindik ere, kolektiboan buruz hitz egiten dugunean, kolektiboaren barruan, badudela batzuk damutu direnak, eta beste batzuk, eta nik ez diot derrigortzen eta eskatzen hori egitea, baina egiten dute, eta baliogarria da. Eta bitartean badaude beste batzuk, inondik ere, ez damutzerik eskatzea agertzeaz gain, ez dutela agertzen, erakusten dute oraindik ere arrogantzia puntu hori, ez? Orduan, klaro, niri eskatzen zaidanean, dana osotasun batean ulertzea, zaila iruditzen zait, hain jokabide desberdinak egon. Baina jokabide guztiak ikusten ditugu alde baten zein bestean. Eta zuk hori oso dakizu. Eta salagarriak izan daitezke jokabide batzuk. Ja, baina zigortuak batzuk dira, baina zigortuak batzuk dira, besteak ez dira zigortuak. Plano guztien gainetik egon behar gara, baina beste batzuk oraindik ere giza eskubideen urraketekin jarraitzen dute. Eta hori nabarmena da. Ez dut uste horrek azalpenak eskatzen dituenik. Baina jokabide pertsonal horietatik gain, guk konponbidea nahi dugu, ez? Hau bideratu behar dugu. Horretarako bitartekoak jarri behar ditugu. Eta bitartekoien jartzerako orduan, noski presoen barruan anistasunak egongo direla, biktimen esparruan ere anistasuna dagoen bezala, baina bere osotasunean eman behar diogu irtenbidea. Eta irtenbide hori ematerako orduan, legearen bidez egin behar da. Adibidez, Erkorekak esate zuen, amnistia ilegala da, noski. Amnistia da lege aldaketa bat, gaur dagoena aldatzeko eta benetan irtenbidea emateko. Eta hori da bilatu behar duguna. Bitartekoak, tresnak, irtenbide orokorra presoen esparru guzti horri. Kontutan izan da anistasun hori. Eta hori da bilatu behar duguna. Baina zuk uste duzu amnistia dela konponbidea? Lehen ez dut. Bukatu segundu baten eta gero Kermani amnistia dela irtenbidea. Oso hori oso injusta. Irtenbide orokorra bilatu behar dugula. Irtenbide orokor bat guztiei, naiz eta batzuk, zigor batzuk euki, beste batzuk beste zigorrak euki, eta danai libre utzi. Nik uste oso giza eskubideen aurkako neurri bat izango litzatekeela, oso injusta izango litzatekeela. Azken batean, edozein estatu demokratiko batean, norbaitek zigortua izan denean, halako delitu bat egin duelako, zigortua izan behar du. Deniz, lege aldaketa da, eta nazioarteko beste herrialdetara joaten bagara ikustea besterik ez dago presoekin nola bideratu diren. Gaia, irtenbide orokorra, eta noski hor, gero nola egiten den eta ikusi egin beharko da, baina lege bat behar dugu. Eta legeetan oinarrituta izan behar da, bestela, azkenean da konponbideari da iztea era faltzu bat. Baina badago lege bat.
hombre... Zain, salbuespeneko orain indarrean dagoena... Ez, dauden legeak esaten dute Hori da, insertzioaren indarrean prozesuak dagoena. egingo direla banan-banan eta egon dira pertsona bakoitzaren prozesuaren arabera. Eta nik uste hori askoz era justuagoa dela, danak osotasun batean sartu eta osotasun horren barruan jakinda zenbait ez dutela inundik ere bere zigorraren parte txiki bat ere ordaindu, kalera utzi. Nik uste hori ez dela momentu honetan elkarbizitzaren alde egin daitekeen keinua ez da amnistia. Itxoin, segundutxo bat, Rebeka, azken Kermani ere galdetu nahi diot honen inguruan, bestela honen inguruan, gauza askotaz hitz egin da, pixka bat parotetik hasita, gero biktimetaz ere hitz egin da, min horretaz hitz egin da, batzuri ere egia da, tripak ere nahasten zaizkiela agian irudi batzuk ikustean, eta gero amnistiaz ere hitz egin da, ezta? Nik ere uste dut bakerako eta elkarbizitzarako bidean amnistia ez dela izango jorratu beharreko bidea. Ez dut uste danik konponbiderako aukerarik onena. Nik uste dut prozesua bertan edo bide honera jarraitzeko alde batekoa denean horretan jarraitu behar duela, ezker abertzaleak edo dena alakoak hausnarketa egin behar du. Unilaterala bada gauzak ematen jarraitu behar dute, Espainiako gobernuak zer egiten duen, zer erabaki hartzen duen itxo egiten geratu gabe, izan ere, azkenean hemen gizarteari zor diote, ez da? Prozesu hau gizarteari zor diote, ez da amnistia kontu bat edo, azkenean da, hausnarketa bat egin, hemen guztiok eduki aukera, norberak bere ideologia, bere ikuspuntua defendatzeko aukera sistema demokratiko batean, bere imperfekzioekin, hemen batzuk erabaki dute duela urte eta erdira arte, helburu horretara heltzeko, estrategia politiko-militarra zela egokiena, orain hori aldatu da, armak utzi dela, baina bintzat argiratu dena da, autu hori egin zuenak, zerbaitegatik egin zuela, eta zentzu horretan nik uste dut irtera kolektibo bat ero ez zela izango zilegi gizartearekiko. Eta aitzeko Rebeka eta gero Denis eta urrungo gaiari. Konponbideari, barkatu, gatazkaren konponbideari aurre egiterako orduan, beraz, gatazkaren ondori aurre egiterako orduan, zein duguna da onura penitentziarioetan eztabaida kokatu, bai? Eta onura penitentziarioak oso ondo daude, aurrera egin behar da, eta hori ezin dugu katu, baina konponbidea meterako orduan, konponbidea bere osotasunan eta bere integraltasunan eman behar diogu. Ezin gara orain eztabaida beste toki batetan kokatu. Serioak izan behar gara, biktimekin serioak izan behar garen bezala. Orduan hor ditugu bi esparru eta bi esparru horiei heldu behar zaie behar duten tinkotasun osoz eta behar duten lege eta bitarteko guztiaz. Eta hemen asko hitz egin da, urratsak ematearen inguruan eta Kerman aipatu duzu, alde bat aipatu duzu. Nik esango nuke hemen alde batek urratsak ematen ari dela, urratsak unilateralki, baina daukagu beste alde bat, ez dituelak inolako urratzik eman. Eta hemen guztiok eman behar ditugu urratsak, guztiok, eta gainera zain egon gabe aurrekoak zer egiten duen. Ez gara iritsiko. Eta gero, niri askotan, grazia ematen badirudi, batzuk bakarrik egin behar dutela autokritika hori, eta iruditzen zait hemen guztiok egin behar daukagula autokritika hori, revizio hori, hemen guztiok egin ditugu gure hanka sartzeak, historia honetan sufrimendu hori bideratzerako orduan. Eta ni pentsatzen dut adibidez, EAJ etengabe dabil guztiei autokritika hori eskatzen, eta EAJak zerbaitetan adibidez, adibide bat ipintzarren, gehiago ipini genitzake, adibidez, dispertsioaren kontuan, hor zerezan handia izan. Eta hor, autokritika handia egin beharko luke. Orduan, momentu honetan, nola momentu honetan aurkitzen gara, alde batetik ditugu preso politikoak, ditugu politikoak preso, politikoak bakearen alde jardun dutenak, ustezko zuzenbide estatu horretan, eta ditugu salbuespeneko neurri politikoak. Eta hor, gaur eztabaida hasi diogun parot doktrina, adibide bizarra. Bai, eta gero zuk eta honekin amaituko dugu. Esaten danean eztabaida ezin dela desbideratu, nik uste dut autokritika zain zuzen ere hasi gerala programan hitz egiten, nik behintzat, estatuak zer nolako politika, kartzela politika eduki duen azkeneko urteetan, azkeneko hamarkadan, ez? Baina hori da gauza bat, eta beste bat,
da desbideratzea amnistiaren demandara edo amnistiaren eskakizunera. Nik uste dut amnistiak momentu honetan ez daukala inolako zentzurik. Iruditzen zait amnistia eta ikuspuntu edo soluzio global bat guztientzat guztiak berdinak izango balira bezala edo zigorrak egin ez balute izan bezala, nik uste dut hori nahiko injustua izango litzatekeela. Ezker Abertzaleak bidea egin duela, bai egia da nik hori onartzen dut, baina Ezker Abertzalea oso urrutik zetorren. Eta Ezker Abertzaleak egin behar zuen bidea askoz ere luzeagoa zen, gainontzekoena baino. Nik horrela ikusten dut. Eta horregatik egin du bide luzeago bat. Gainontzekoek, ez dakit segurazki trakeskeriekin eta gure autokritika egin beharko dugu, igual egingo genuen bidea hobeto edo okerrago, baina guk egin behar genuen bidea txikiagoa zan. Nik horretan halako, ez dakit nola esaten den euskeraz, baino hola, bi parteak berdinak izango balira bezala tratatzea ez zait justua iruditzen. Eta hortik aurrera, nik uste dut zauriak osatu beharko ditugula, sendatu beharko ditugula, baina bakoitzak jakin behar du nondik datorren, zer defentsa egin duen orain gutxira arte, eta hemendik aurrera nola egin daiteken, biktimak aipatzen dira, baina biktimei zuk momentu honetan ez dut uste biktimarik dagoenik, onartuko lukeenik amnistia bat. Nik uste hori momentu honetan oraindik ere urtebete pasa eztan momentuan etak armak usteari erabaki hartu zuenetik, iruditzen zait, oraindik ere ordain bat badagoela, zor bat badagoela eta zor hori ordaindu behar dela. Bueno, pixo bat orain amaitzeko, Kermani emango diotitza eta jarraian urrungo gaiak jorratuko ditugu, beraz, Kerman amaitzeko. Erantzuterren Rebekari, behin eta berriro aurpiratzen diguzuela, edo Eusko Alderdi Jeltzaleari aurpiratzen diotela, dispertsioaren inguruko erantzukizuna. Nik uste dut, hor ez dela horrela. Egia ez da izan horrela. Momentu hartan gertatu zana, ezen izan horrela. Eta nahizetan, 1000 aldiz esan, azkenean, gezurra izan da, ez da bilakatu egia. Gauza da, dispertsioa da, ez da urrutiratzea. Momentu batean, erabaki izan, komunigarria zela, testu inguru batean, 80. hamarkadako testu inguru batean, erabaki izan, presoak banatzea, gartzeletan banatzea izango zela, estrategia hon bat, beuren artean konpontzeko, bertan, barruan zeuzkaten dizkarrak istiluak konpontzeko, baina, gero, hori, horrek eragin zuen, beste estatu mailako politika batek urrutiratzea erabakitzea. Hau da, sakabanatzea, baina estatu mailan, hori esan dugun bezala, kartzela politika baten inguruan urrutiratzea. Eta atentzia ematen dira, horrela esaten duenean, autokritika egin behar dugula, nik ere esango dizuke, legebiltzarrean 4 aldiz egon zala bozketa, dispertsioa bukatzeko, eskatzeko, eta beste neurri batzuen artean, eta kasu horretan, Rebeka, horatzen dut, zuk, adibidez, abstentzioa eman zenuela. Nik ez nuen eman abstentzioa, Laurak. Ez, Laurak egin zuen alde bozkatu azkenean, baina zuk abstentzioa eman zenuen. Orduan, egia da, autokritika behar dugula, baina mesedez, izan gatizen pixka bat serioak eta realitatearekin bat hor gaitezen. Honekin amaitzeko esan dizuet, Parot doktrinarekin hasi gara eta luze egin dugu beti gai batek bestea jotzen duelako. Orain iragarki tartetxo bat egingo diogu eta jarraian aurrekontu ez hitz egingo dugu eta baita Nafarroako kontu ez edo aurrekontu ez ere. Orain arte. Nik ere bilatu izan dut nire etxea Mapsen. Nik ere dantzatu izan dut zaldi dantza style. Nik ere jarri izan dut gaztetako argazki bat nire profilean. Nik ere ikusi izan ditut horiek interneten. Ni ere saiatu izan naiz bizilagunari wifi lapurtzen. Ni ere bai. Ona da gauza berdin asko edukitzea. Onarekin soilik, zuntz bidezko benetako 1 megako internet hilean 24,9 eurogatik soilik. Ona, dena duzu gutxiago ordainduta. Garraio publiko sarea bateratua. Tarifa sistema bateratua. Maiz erabiltzeagatiko obaria. Deskontuak kolektiboentzat. Mugirekin, zu irabazle.
Nik ere indar handiago sakatzen diot pilak agortzen zaizkionean. Nik ere ordaindu izan dut dirutza zinemara joateagatik. Nik ere bai. Nik ere erosi izan du denetarik mozten duena histori. Nik ere negarregin izan dut telesaio batekin. Nik ere bai. Nik ere gaizki ikusten nuen, eta HD telebistar aldatzeko esan zikaten. Ona da gauza berdin asko edukitzea. Onarekin soilik, Premium Telebista hilean 9,9 eurogatik soilik. Ona, dena duzu gutxiago ordainduta. Hemen gara berriz ere, eta hasieran esan dudan bezala, orain Eusko Legebiltzarreko aurrekontuen inguruan hitz egingo dugu. Hemen bi legebiltzarkide ditugu, baina Denisek ere ziur naiz, baduela zer esanik aurrekontuen inguruan. Besteak beste, badakizue, iragan astean aurkeztu zituen Inigo Urkullu lehendakariak eta Ricardo Gatxagaetxeberriak pixkat aurrekontu lege proiektu hori edo, eta gero banan-bana azaltzen joango zirela legebiltzarrean, baina dagoeneko badira diskrepantziak adibidez, horretik diot Denis, seguruen izango zenuela zer esan ere, Alderdi Sozialistak, bertan zuen idazkari nagusiak Patxi Lopezek, esan baitu eta bere hitzak izan dira, gaurko eta biharko gosea ekarriko duela Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuak. Eta osoko zuzenketa aurkeztuko duzuela. Beraz, zuregatik hasiko naiz eta gero zurekin joko dut, Kerman. Bai, egia da erakunde guztiek pairatzen ari direla egundoko zaparra da, ez? Krisiak orokorrean diru sarrera gutxiago ekarri dute erakunde guztietan, batipat diputazioek rekaudatzen dutenaren arabera egin dezake Eusko Jaurlaritzak bere presupuestoa, baina egia da baita ere, hain justu, bakoitzaren, partidu politiko bakoitzaren lehentasunak erakusten direla inoiz baino gehiago halako txirotasun egoera batean, ez? Ze oparotasun garaietan erresagoa da, segurazki, zure, ez dakit, ekarpen politiko, zure plangintza politikoaren ia atal guztiei heltzea, baino diru gutxiago dagonean hor ikusten dira benetan zeintzuk dira, hainbeste aipatzen diran marra gorri horiek nun jartzen dituzun, ez? Eta zeintzuk diran benetan zure lehentasunak. Alde hortatik begiratuta, nik ikusten dudana da, hemen bi gauza importante daudela, behintzat ezkerreko ikuspegitik begiratuta, izan beharko liratekenak benetan prioritarioak. Batetik, okerren edo oso gaizki pasatzen ari diren sektore sozialei laguntza mantentzea, hau da, ongizate estatua batipat osasun sistema baita zerbitzu sozialak eta inolako dudarik gabe hezkuntza sistema publikoa ere bermatzea, izan ere hor ere badago berdintasun edo oportunitate berdintasunaren aldeko politika bat baldin badago nagusi hezkuntza da, eta gainontzeko politika sozialak ere ezinbestekoak dira garai hauetan, baina dago beste atal bat eta da etorkizunera begira eta jakinda gure eredu ekonomikoa zendan, gainontzeko estatuarekin, Espainiarekin alderatuta gure eredu ekonomikoa zorionez desberdina da eta beste industrializazio maila bat daukagu eta gure balio gehigarria handiagoa da eta gure esportazio maila handiagoa da, baina hain zuzen hori bermatzeko etorkizunera begira eta ikusita nola Europa mailako hainbat herrik bere demanda edo bere orain arte erosten zigutenak beruntz nola egin duen eta hori ikusita horrek eduki ditzazkela baita ere desenplegu maila handik ere tasa altuagoak Euskadin, horren aldeko politika antiziklikoak, ez? Azken batean, ekonomia suspertu egin behar da, ekonomiari bultzada eman behar zaio eta horretarako dirua behar da. Osa, ez dago milagrorik. Dirua ezinbestekoa da, enplegua sortarazteko, enpresek gaitasuna errekursoak eduki ditzaten bere enplegu maila mantentzeko, eta guzti horietan nik ikusten dut, guk ikusten dugu, Alderdi Sozialistatik oso argi ikusten dugu, Alderdi Jeltzaleak planteatu duen presupuestoa jarri daitekela alderantziz, beste erara, nahiko ez da bateria proposa. Ez da bateria proposa, egia da diru gutxiago daudela, baina hor egin diren diru banaketak eta batez ere enplegu politikei, innovazio, berrikuntza, ikerketari eta aldeko politikei egin zaion mosketa,
nik uste dut, hori, azken batean Patxi Lopezek esaten zuena, ez? Gaurko gosea, baina biharko gosea ere izan daitezkela, ez? Azken batean gure etorkizunarekin jolasten ari geralako, eta gaur ereintzen ez dana, etorkizunan ez dugu eukiko, ez? Kerman, pixka bat entzun da Denis, Alderdi Sozialistaren izenean, egia da aurrekontuak aurkeztu dituztuela, egia da ere esandakoa krisi egoera larri batean gaudela, baina babesa behar duzue, legebiltzarrean aurrera ateratzeko aurrekontuak, eta, bueno, gero Rebekak hitz egingo du ere, baina EH Bildutik ere zaila ikusten dute babestea zuen aurrekontuak, eta Alderdi Sozialistatik ere esan da, zaila ikusten duela, beraz, horren aurrean ere ezakit. Bueno, horren aurrean lan egin behar, ezta? Hemen Denisek ere esan du argi dago, diru kopurua, edo diru sarreren kopurua, Euskal Finantzen Kontseiluan erabakitzen da, adostu zen urrian. Oraindik ere Patxi Lopez lehendakari genuenean. Eta bertan, baita Martin Garitano, aldu nagusia, eta beste lurralde historikotako aldu nagusiak. Eta bertan adostu zen, diru kopuru hori izango zara 9.316 milioi eurokoa. Ezta? Horrek, aurreko urteko kopurarekin, konparatzen badu zan nahi du, 10,8 gutxiagoko kopurua dela. Argi dago, beraz, beste dozein egonda ere gobernuan, edo lehendakaritzan, diru kopurua hori izango zen. Diru sarrerak asko gutxitu dira. Horri, gehitu behar diogu, defizit muga barne produktu gordinaren 0,7 dela, aurreko urtean 1,5 izan zenean, eta horrek zorpetzeko ahalmena ere asko murrizten duela. Horrez gain, hor dauzkagu, zorpetzeko ahalmena murriztuta, eta gaitu behar diogu aurreko urteetan pilatu zen zorra, oso kopuru handia dela. Izan ere badituzue, besteak beste hori ere aterazan iragan astean, ez da, badituzue gauza batzuk aldez aurretik itxiak daudenak, eta abar, eta hori ezin mugitua dela. Hori da, orduan beraz, aurre egin behar zaiet, horrek eragozten du, zorpetu alizatea edo beste diru sarrera edo diruturri batzuk eukitzea. Beraz, guk uste duguna da, eta Urkullu lehendakariak esanako hori jarraituz, azkenan aurrekontu hauei lehentasuna eman behar zaila izaera gizarte politiketarako bideratutako baliabideak behintzat finkatzea. Eta horregatik, nahiz eta diru kopurua osoa txikiagoa izan, relatiboki, proportzionalki, saiatu garen izan da mantentzen, behintzat, portzentaia nagusia edo, babes edo hori, euskal gizarte babes eredua edo mantentzen. Eta horren eredu daukagu, egiten badugu kalkuloa zenbaten 100 eurotik 75, gutxu gara behar da, 4 eurotik 3 politika horietara bideratzen dela. Ez da bai, hezkuntza sistema mantentzera, bai, osasun sistema ere bai mantentzera, eta gizarte babeserako politikak, RGI delakoa edo diru sarreren errenta bermatzeko kopuruak eta hori lakotara mantentzea. Hoi, Karman galdetu behar nizun, besteak beste oraintxe esan duzu ez da, osasuna, hezkuntza, Iñigo Urkullu lehendakariak, Ricardo Gatzagaetxeberriarekin ateratzanean lehenik eta behin esan zuen hori, ez da? Zeintzuk izango ziren ardatz nagusiak aurrekontu hauetan beherapenak izango ez zituztenak. Eta marra gorri horietaz, ere hauteskundetan hitz egin zen marra gorri horiek azpimarratu zituzten, eta hor saiatuko zirela, ez da? Hezkuntzan osasun arloan adidezu legebiltzarrean osasun arloan buru belarri zabiltza, beraz zuri ikutzen dizu, pertsonalki ikutzen dizu osasun arloak, ez da? Eta hor ere, beherakadak, esaten dira, beste gauza batzukin konparatuz, saiatuko direla marragorri horiek ez ikutzen. Bai, horrela da, eta horren nahi daukago dira, Osakidetzako aurrekontua bakarrik 1,7 murriztu dela. Horrek erakusten da, apustua dagoela sistema hori mantentzearekin. Rebeka, orain joa zurekin berriz ere, Karman? Bai, guk esango genuke Urkulluk porrot egin duela. Porrot egin duen ereduaren adibide garbiena direla aurrekontu hauek. Eta hori Urkulluk badaki. Urkulluk badaki aurrekontu hauek ez diotela herritarren beharrei erantzuten. Eta horren adibide da, behin aurrekontuak aurkeztu, eta berehala irten da enplegu plan bat aurkeztera, aurreko jaurlaritzaren kopia pega bat dan plan bat, eta
aurrekontuetan bertan jasota dago 283 milioi, baina gero esaten ditu beste 700 milioi euro esparru pribatutik jasoko ditula, ez dakigu nondik, ez dakigu lotuta dauden. Hau da, marketing operazioak jartzen ditu martxan. Gero beste marketing operazio bat, orain esaten du Tribunal konstituzionalean errekursoa jarriko diotela Espainiako gobernuaren 2012ko eta 2013ko aurrekontuei. Hori esaten du, baina bitartean adibidez, botiken kopagoa indarrean jartzeko neurri tekniko guztiak ja abian ditu. Orduan, ikusi dugu oposizio bakarra hasiera-hasieratik Urkullu lehendakaritzan sartu zenetik izan da aurrekontu hauek ateratzea bai edo bai. Baina bide zuzen hartu beharrean aurrekontu hauek partidaz partida edukinak aztertu, diseinatu, sindikatuekin behar da bezala hitz egin eta hori. Eta gakoak, aurrekontuak diseinatzerak orduan, gakoak diren lanean jardun beharrean, guztiz kontrakoa egin du. Eta orain aurkitzen gara porrot baten aurrean. Gure ustez hor bi gaku daude importanteak. Bat, diru sarrerak. Diru sarrerak behar dituzu gero gastuak hori egiteko. Eta Kermanek badirudi esan duen bezala, diru sarrerak bilatzerak orduan erakundeak ez dutela zer esanik, baina barkatu, bai. Hor, zerga reforma potente bat egin daiteke. Gipuzkoan abian dagoena, eta horrek ja diru sarrerak baliatzen dizu, diru sarrerak ematen dizkizu. Orduan, egon diren baino, diru sarrerak gehiago egon zitezkeen. Hori bat. Bigarren gakoa, estabilitate legea. Madriletik datorkigu estabilitate lege bat, eta horrek zorpetze maila txikiagoa jartzen dizu. Espainiatik datorrenak, nolabait, Espainiako realitatea kontutan hartzen du, baina gure erakundeek eta gure gizarteak daukan zorpetze maila askoz ere txikiagoa da. Ez dago egokituta gure realitatera. Eta egin beharrean, Euskal Finantzen Kontseiluan, gainerako erakundeekin, aldundiekin, udaletxeekin, irakurketa propio bat, hori ere ez du egin. Beraz, aurkitzen gara, malgutasunik gabe eta diru sarrerak gabe. Hori hasteko. Eta gero beste atala, lehentasunei dagokionean. Gure ustez, lehentasun bat izan behar zen, ja aurretik zeuden murrizketei buelta ematea. Aipatu duzu renta de garantía de ingresos. Aurreko legegintzaldian murrizketa bat egon zen. Aurrekontuan 7% gutxitu zen, eta gainera baldintzak gogortu ziren diru laguntza hori jasotzeko. Legegintzaldi hasiera honetan, saiatu gara, bi ekimen eraman ditugu eta bietan ezeskoa jaso dugu horri buelta emateko, ez dugu lortu. Eta bitartean, Gipuzkoako aldundiak poltsa bat sortu du, Jaurlaritzak kanpo uzten dituen 700 eta piku pertsonei konpensatzeko. Hori bat. Beste bat, Madriletik datozen murrizketei aurre egitea, gure ustez beste lehentasun bat izan behar zen, baina ez. Urkulluk esaten digu, juridikoki aldutena egingo dutela, baina hortan geratzen dira. Eta askotan esaten diguzue, insumisioa eskatzen dugula. Ez, eskatu dugun adibidez botiken eta kopago sanitarian inguruan da, fondo bat sortzea, edo, markatu bai, atxeterekin egiten den bezala, kupoa erabiltzea, ez? Eta gero beste lehentasun bat, lehen Denisek esan duenarekin, eta guztiz bat nator, bi lehentasun bat, enplegua mantentzea, eta hor ditugu 35 orduena, eta beste sistema publikoa, hezkuntza eta osasuna. Baina kontuz, osasuna eta hezkuntza ez direla jaisten. Noski, badakizu ezer mantentzen den? Kontzertazioa. Kontzertazioa atala da mantentzen dena, orduan, sistema publikoan, hezkuntza herritar guztiei hezkuntza eta osasuna bermatzen dien atala jaitsi egiten da, eta diru publikoa bideratzen dugu esparru pribatura. Orduan, iruditzen zaigu badagoela zer eztabaidatu. Kerman, erantzuteko, Denis, orain baduzu zer komentatzeko, eta gero zuri utziko dizut, Kerman, berriz ere erantzuteko tartea. Gehen bat aztearren, rekak aipatu porrot egin dutela aurrekontuek, baina, esan behar dugu oraindik aurrekontak ez direla onartu lege bezala, irekita daudela proposamenak entzuteko, eztabaidatzeko, adosteko, beraz, oraindik badagoela denbora, aurrekontu horiek hobetzeko argi dagoena da, diru sarrerak orain bertan existitzen diren baliabideak mugatzen dira 9.316 milioi eurora. Eta hortik hasita,
Kopago aipatu duzu, baina ez duzu aipatu da, kopago aplikatzerakoan lehenengo informazio behar dana, lehenengo pausua, Gipuzkoako Aldundiak ematen duela, informazioa bidaltzen dionean, gizartea segurantza izateko, ea norbaitek... Horrek ez dauka zereko zerek. Bueno, lehenengo pausua da, kopago aplikatzeko, kopago errentaren arabera aplikatuko da, datu horiek aplikatzerakoan behar dira. Lehenengo pausa Gipuzkoako Foru Aldundia berak ematen du. Gipuzkoak epiko du jaurlaritzaren ekintzen. Baina nahi duan azan, nik hau gertatzen ez dut pentsatzen Gipuzkoako Foru Aldundiak egiten duela hori ez dakize interes dauzkalako ez. Badira gauza batzuk, bete behar direla derrigorrean, tamalez derrigorrean. Orain arte ezin izan dugu adostu beste modu batzuk, aurre egiteko, estatu mailatik edo datorkigun, oinarrizko araudi horri edo. Orain arte, hemendik aurrera ikusiko da, saiatuko gara. Momentu honetan, argi dago, ezinbesteko da aurrekontu batzuk, edo behintzat aurrekontu lege bat, ahalik eta honena onartzea. Guztion artean gustatuko litzaigu duke. Zaila izango da, baliabideak urriak dira, eta bueno, guk uste dugu behintzat, hasiera batean eskatzen zitzaiona jaurlaritza honi zala marra gorri horiek edo errespetatzea, bueno, behintzat zentzu horretan, apustu egin dela, eta erakutsi dela, apustu hori, edo, bueno, bentsat, ideia horrekin jarraituko dela. Kerman, agian maila hau ikusita, hemen ez daude legebiltzarrean dauden alderdi guztiak, baina maila hau ikusita errazago ikusten duzu edo aukera gehiago ikusten duzu alderdi sozialistarekin bat egitea proposamenetan, aurrekontuen proposamen horietan, EH Bildurekin, ikusten duzu agian konsensu bat lortuko dela orokorra, hori ez da zuk esaten duzuna, lanean dihar duzuela, eta orain aldaketa ugari emango direla, ala ere? Nik kontutxo bat, usten didazu erantzuten? Motz-motzean ze Denisek dauka hitza. Ez, aipatu du, bete egin behar da, legeak esaten dabana, bete egin behar da. Nik adibide bat, dependentziaren legeari dagokienean Madriletik datozkegu murrizketa batzuk, bai? Gipuzkoan, murrizketa horiek ez dira aplikatzen. Fondo bat sortu da, dependentziaren legearen murrizketei aurre egiteko. Adibide bat. Denis, bai? Bai, Kerman, egia da diru sarreren kontua esaten duzuna, baina bat nator erabat Rebekak aipatu duenarekin. Diru sarrerak ezin dira aztertu automatikoki erortzen diren, ez dakit kontuak izango balira bezala, ez? Nik uste dut Urkulluri gertatu zaiona izan dela joan den legealdian egin duen oztopo oposizio politika bere gainera edo bere kontrabueltatu zaiola, ez? Joan den legealdian 11 eskusa merke jarri zituen alderdi jeltzaleak benetan herri honek pairatzen ari geran krisialdi honen aurrean egin behar zuen erreforma fiskal sakon bati bultzada bat emateko, ez? Eta ez zuen nahi izan horriekin esanez diputazioak daukatela eskumenak. Eta egia da diputazioak daukatela eskumenak, baina noski diputazioetan alderdi politikoak daude gobernatzen eta borondatea erakustea izango, borondatearen kontua, borondate politiko baten kontua zan, Bizkaian, Gipuzkoan egindan bezala, balako reforma fiskal sakon bat egitea. Zergatik, bere garaian egin izan balitz, Patxi López lehendakariak parlamentuan uste 2010an planteatu zuela legebiltzarrean, egin izan balitz, segurazki momentu honetan erakunde publikoek daukaten dirua aurrean dauzkagun hainbat beharrei aurre egiteko beste batzuk izango liratekelako. Batzutan aurrekontuak hartzen ditugu eta segituan juten gera gastuen kapituloetara. Baina gastuak egiteko, eta hortan ados gaude guztiok, diru sarrerak behar dira. Eta diru sarreren politika oso ondorio eta eragin sozial eta politiko argiak dauzka. Ez bakarrik diru gehiago edo gutxiago eukitzea baizik eta baita ere, oreka sozial bat eta aberastasunaren banaketa, bintzate, ezkerretik begiratuta argi egonda hamarkadetan politika horrek laguntzen duela baita ere errentaketa hobeto banatzeko, ez? Eta ez da nahi izan, Bilbao jana eta Bizkaiako Foru Aldundia erabili nahi izan da alderdi jeltzalearengatik beharrezkoa ezinbestekoa den erreforma horri aurre egiteko, eta edo beto esan da horri paralizatzeko edo, eta orain lehendakaria bere garaian esaten zuen bezalaxe Patxi Lópezek ezin zituela horrelako eztabaidak mahai gaineratu etzalako berda arduraduna edo kompetentea politika fiskalak ezartzeko, eta hori egia da, baina herri txiki bat gera, 3 lurraldez osatuta, baina herri txikiak gera, eta bada garaia
guztien artean ados jarri eta beste eredu fiskal askoz ere aurrerakoi bat martxan jartzeko. Oain resulta que ja pixkat berandu, ja, dauzkagulako dauzkagun xoxak. Eta xoxak dira gutxi herri honek ekoizten duen aberastasunerako. Aberastasuna badago, eta dirua badago, eta enpresak langileekin badaude. Egia da, krisiak gogor jotzen ari gaitula, baina nik uste dut berandu goazela eta berandu joate horren lehenengo ondorioa da aurrekontu hauek. Eta aurrekontu hauek dira injustuak, besteak beste, ez zelako bere garaian egin beharreko erreformak diru gehiago eukitzeko. Kerman, amaitzeko, zurea da hitza. Guk uste dugu, guk emai gainean jarri dugula. Akordioetara iristeko borondatea, zu moduan, adostu behar baldin bada, zerga politika edo hobetzea, hori erabat logikoa da, egia da. Baina, Gipuzkoan ez gertatutan, erreginal erreforma fiskal horren bitartez lortu den diru sarrera handitzea hori, ez litzateke nahikoa izango, gaur, mahai gainean daukagun, aurrekontu kopuru horri heltzeko. Baina bada zerbait, eta beruntz egin beharrean rekaudazioak goruntz egin du. Txikitxo bat baldin bada ere, eta danak laguntzen du, ibaren kontua ez dator hemendik, kanpotik dator, baina egia da hortik ere gehiago rekaudatu dela. Baina badauzkagu gure esku dauden zenbait eskumen, segun eta nola erabiltzen diren, eta Gipuzkoak hori erakutsi du, segun eta nola erabiltzen dituzun eskumen horiek, progresibidade maila handiago bat jarri diezaiokezula, eta gainera gehiago, eta zure rekaudazioa ez txikitu edo ez jetxi, ez? Kerman, ez dakit, pixka bat honekin ja amaitzeko eta saio amaitzeko. Jolanda Barzina eta Nafarro ere oraingoan bertan bera geratuko zaigu, baina, hemen hitz egiten ari garena, bai, Kerman ez egiten. Defizitaren inguruan apuntetxo bat, jake, hemen Gipuzkoa emesta aipatzen da, gustatuko litzaidake, 1/2013 arau forala aipatzea, ezta? Eta bertan aipatzen dira, adibidez, zer aplikatuko zaion defizitaren inguruan, Gipuzkoako aldundiari eta Gipuzkoako udal eta mankomunitatei, eta gainerako entitate publiko eta enpresariei. Eta hor, behin eta berriro aipatzen da, aurrekontuen prestaketan, onarpenan eta esekuzioan, Europar araudiarekin bat, datorren aurrekontu egonkortasunerako eta finantza iraunkortasuneko esparru batean egingo direla. Eta 2012ko apirilaren 27ko 2/2012 lege organikoak eta foru arau honek jasotaren arabera egingo direla. Horrek esan nahi du, defizit publikoari buruz ari garenan hitz egiten, hor muga dauzkagula, eta betetzeari buruz ari nahi zen horri buruz ari nahi. Azkenan, tamalez, olako gauzak ere bete behar ditugula. Ez egu guztoko, baina askotan bete izaten ditugu. Noski hori hor daukagula, Europatik eta Madridetik datorkigula, baina egin genezakena, eta hor Urkulluk lideratu zezaken, lehendakaritzara heltzen da, biltzen ditut diputazio guztiak eta udaletxe nagusiak, goazen irakurketa propio bat, alde bakarrekoa herri bezala egitera, hemen malgutasunak nun bilatu genezaken eta nola aurre egiten diogun, alkarrekin. Baina ez da hori egin, eta hori eskatzen dugu. Egun dara matza besterik ez. Baina lan hori importantea zen aurrekontuetara begira. Eta adibidez, lehen hori ez, zerga reformarena, Gipuzkoan hori, azkenean lagundu du, ez geisten, zerbait igotzen, eta hori, hiru lurraldetara zabalduta, pentsa zenbat lagunduko lukeen, aurrekontu hauek askoz ere beste patxada batekin bideratzeko. Eta hor daukagu organo bat, gainera zuek Gipuzkoan organo hori erabilduzu aitzaki bezala, organo de koordinación tributaria, non koordinatzen dan eta lurralde guztiak iritziak elkartrukatzeko tarte bat daukaten, bideratzeko zerga reforma bat. Eta eztabaida hori mahai gainean izan dugu, baina ez da nahi izan orduan. Instrumentuak badaude, egia da, egoerak ez duela laguntzen, baina guk ere baditugu instrumentuak aurre egiteko eta aldatzeko, baina ez da nahi. Ez da nahi. Horrekin utziko dugu, Kerman, oraindikan badakigu asko dago hitz egiteko aurrekontuen inguruan, eta oraindikan esan bezala bidea egiteko dago. Nik uste lehen aurrekontuak zehazta ere denon onurantzako izango litzatekela, gehien bat guretzat gizarte guztiarentzako onura izango litzatekela. Esandakoa, hasieran esan dut, Nafarroa ere genuen izpide, asteburu honetan kongresua egin baitu UPNek, bertan dakizuenez dagoeneko Jolanda izan da berriz ere alderdiko buru aukeratuak gutxigatik bada ere, baina
Nafarroak badauka zer esanik eta oraindikan luzerako joko du Nafarroak eta Nafarroako egoerak. Beraz, hortan utziko dugu. Rebeka Ubera, Kerman Orbegozo eta Denis Itxaso, mila esker hiruroi hemen izateagatik. Eta datorren asteazkenean, aste santuko jai txiki batzuk hartuko ditugu, beraz ez gara hemen izango. 2 aste barru hemen izango gaituze, mila esker, agur.